ez futbola zuzenean eskaintzeko asmoz, baizik eta rugbia gaurkoan Samames, hor duzue zuen pantailetan Samames futbolaren katedrala gaurkoan Euskal Rugbiaren katedrala bihurtu zaigu egun batez behintzat. Armailetan jende gutxi, espero zen bezala, baina esan behar bada katedral hau gehiegi dela Euskal Rugbiarentzat. Euskal Rugbiak ez baitu oraindik bere benetako maila lortu Euskal Herria, naiz eta, pixkanaka goraka joan. Gaurko honetan ikastolen alde Euskal Herria eta Kataluniako selekzioen arteko partidu interesgarria ikusteko aukera izango dugu. Interesgarria batez ere kontutan izarrik iparraldeko jokalari ospetsu horiek Frantziako selekzioaz aritzen direnak hementxe izango ditugula gurekin, naiz eta guztiak ez izan. Hor dituzue Kataluniako selekzioko bi jokalari eta armailan rugby giroa, jende gutxi, baina hori bai, rugby giroa, gazte jende gehien bat, gazte jendea. Eta momentu batetik bestera zelairatuko dira bi selekzioak. Kataluniako eta Euskal Herriko federazioko gizonek hor harremanetan, denek ere rugbiaren inguruan lan eginez, eta honelako partiduekin behar bada rugbiak pixkanaka goraka egin dezake hemen hegoaldean. Euskal Herria izango dugu gaurkoan hemen internazional gehien izango dituena, bere 15koan, eta baita ordezkoan ere, eta aipatitzagun, hasieratik ja, bi taldeek zelairatuko dituzten 15koak. Kataluniaren aldetik bat zenbakiaz Felip Amarich, Perpignan USAP taldeko jokalaria, bi zenbakiaz Rebutgen talde berekua, 3 zenbakiaz Sakristan, Lleidakua, 4 zenbakiaz Kanpokton, USAPekua, 5 zenbakiaz Masoni, Sanboiana taldekua, 6 Bergel, Hospitaletekua, 7 Carreras, Lleidakua, 8 Dispaine, Perpignan USAP taldekua, 9 Canovas, Argialesekua, 10 Lobo, Bonanovakua, 11 David Rodríguez, Montjuïc taldekua, 12 Raimund, Argialesekua, 13 Montjuïteko Escofet, 14 Eskoda eta 15 Amarich. Ordezkuak hor dituzue Falcon, Badi, Pout, Ferrer eta Ribas. Euskal Herriko selekzioari daukionez, ia erabat osoturik Getxo taldeko jokalari ez, esan behar hori ere aldez aurretik, Inigo Zuazo lehendabiziko lehen zenbakiaz, 2 zenbakiaz Fidel Castro, 3 zenbakiaz Jonadab Diez, 4 Gonzalo Amunarriz, Kanoe taldean jokatzen duen Ondarribitarra, 5 zenbakiaz Michel Sahastume, Donibane Loitzuneko jokalaria, 6 Iñaki Laskurain, 7 Jon Etxebarria, 8 Emilio Ilargi, Donibane Loitzuneko jokalari hau ere, 9 Javitxin Diaz Paternain, 10 Pello Alvarez, Miarritzen jokatzen duen gizona, 11 Jax Longa, 12 Garikoitz Gallastegi, 13 Jon Azkargorta, 14 Ramon Gisasola eta 15 Serge Blanco Ospetsua. Ordezkoen artean Xavier Alduntzin, 17 zenbakiaz Asier Altuna, 18 Imanol Malasetxebarria, 19 Iñaki Perez, 20 Jon Iraola, 21 Gorka Urrutia, 22 Miguel Ángel Beltrán eta 23 Jon Gaztelurrutia. Partidua hasi aurretik, ekintzaren bat baino gehiago izango da hemen Samameseko berdegune honetan, aldez aurretik dantzariek pasilloa egingo dizkiotelarik, bi taldetako jokalariak zelairatuko dira, Ikurriña eta Senjera eskuetan daramatzala.
Txalo beroak bi selekzioentzat. Orain partidua hasi aurretik eta protokoloarekin jarraituz, honelako partiduetan protokoloak beharrezkoak dira. Ez dugu himnorik izango, hori bai. Baina Euskal Rugbiarentzat gizon garrantzitsua izan den Charles Nicholsonek plaka bat jasoko du Euskal Rugbi ordezkarien eskutik. Jack Nicholson epaileak eta marrazainak agurtzen. Eta hor duzue plaka hori jasotzen. Esan behar Charles Nicholson izan dela, izan zela bere garaian, Euskal Herrira rugbia ekarri zuen gizona. Hori dela eta Euskal Federazioko presidentea Peña jaunak, Getxo taldeko presidentea Martínez jaunak eta Gernikakoak Goikoleak plaka eman dizkiote. Plaka horiek jaso ondoren, ohorezko aurreskua ere dantzatuko dela agindu dute. Eta hor duzue, zuen irudietan, Peña presidentarekin batera, aurretik datorrena, Charles Nicholson. Lehen esan bezala, gizon garrantzitsua Euskal Rugbiarentzat. Bera izan baitzen gure artean sortzailea. Nolabaiteko eragilea. Badirudi ez dugula ohorezko aurreskurik izango. Eta momentu batetik bestera emango zaiola hasiera norgehiagokari. Lehen bi taldetako 15koak aipatu ditugu. Orain komenigarria litzateke epaileena ere aipatzea. Hor duzue, Mikel Etxebeste, ordiziarra, epaile internazionala eta berarekin bateran marrazain lanetan Inigo Agirre eta Manuel Txamero izango dira. Inigo Agirre bizkaitarra eta Manuel Txamero kataluniarra. Hor ikus dezakezue plano horretan nola aurkitzen den gaur Samames. Ez atletikek jokatzen duen bezalako itxura azaltzen gaurkoan, baina hala eta guztiz esan behar merezi duela bai rugbiak honelako jaialdi bat. Momentu batetik bester emango zaio hasiera partiduari. Ordo Apello Alvarez eta hasi da bai Euskal Herria eta Kataluniaren arteko partidu hau adiskidetzako partidua ikastolen alde. Eta Apello Alvarezen ostigada bortiz hori zuzenean kanpora metro desente irabaziz gurekin. Koldo Alduntzin daukagun, gure ohizko komentarista rugby erretransmisioetan. Eta berari galdetu behar, noski, Koldo, nola ikusten duzun aldez aurretik, norgehiagoka? Kaixo, Gabon, lehenbizi. Norgehiagoka printzipioz hasieran behintzat nahiko parekatu agertzen zaigu. Alazta guztiz ere, Katalunia aldetik uste dut nahi behintzat aurrerarien artean esperientzia gehiago edo izango dutelakoan nago. Euskal Herritik azken momentuan utz egin dute zenbait iparraldeko jokalarik eta ikusi egin behar nolako erantzuna ematen dioten. Bai, horrela da, aipatu behar dugu hasiera batetan, jende gehiago zela etortzeko ona, horrela agindu zigun behintzat Gerard Murillo entrenatzaileak, Kote Baskeko entrenatzaileak, gero azkenian ez da horrela gertatu,
Rodríguez lesionaturik, Leskarbure baita lesionaturik ere hau, Kondon ere ez da etorri, Patri Latiske eta Biron taldeko jokalari ere lesionaturik omen dago, eta horrez gainera kontutan izan behar dugu bihar bertan Kote Baskek partidu garrantzitsua jokatzen duela Las Landasen kontrako Las Landaseko selekzio baten kontra. Beraz, nahi baino iparraldeko jokalari gutxiago daukagu hemen, baina, bueno, utxik egin ez duena, Serge Blanco ospetsua dugu esan bezala, hainbat adituk esan duen bezala, Serge Blanco da gaur egun, edo izan da orain arte behintzat, ja Zertxoi veteranoa baita, atzelarien artean mundukorik onena ezbaldin bada, onenetarikoa. Alaxe da, eta naiz eta azken bost nazioarteko txapelketa hortan ez zibili oso fin, zalantzari gabe mundun den honetako bat edo atzelari aldetik. Eta 33 urte dituela esan behar une honetan. Hirugarren melea dugu partiduan zehar, eta indarrak parekatu edo behintzat orain arteko jokuan hola ikusten dugu. Baina behintzat momentuz badirudi jokoa Kataluniarren zelaitzati horretan daukagula, ez da hortik atera, bai oraingoan zartako luzea, alata guztiz Serge Blanco dugu orain baloiaz, plakaketa ere ez da batere txarra izan, Serge Blanco koldo bihar bertan partidua du, Kote Baskeko partidu horretan jokatu behar du, baina alata guztiz hemen daukagu ez da gainerako genitorri, gainerakoek denak autobus berean etorri dira, eta Serge Blanco heldu da ordu erdi gutxiago, ordu erdi geroago esan nahi dugu. Bai, hor ikusi dute guantxe bertan, Sergek egin dituen metroak aurrerantz, azkenik gizasolari eman dio baloia eta hau kalera edo tuxera atera dute. Oraingoz, tuxean ikusten denez, Kataluniarrak dira jabe orain arte. 4 tux irabazituzte. Eta zigor kolpe bat Euskal Herrikoen kontra. Kataluniako selekzioak hasierako 15 horretan, Perpignan USAP taldeko 5 jokalari ditu, iparraldeko jokalariak, Frantziako ohorezko mailan jokatzen duen taldea dugu Perpignan USAP, eta hori ere noski nabarituko da gaurko norgehiagoka honetan. Hor duzue, tux berri bat, eta ateratzeko prest Fidel Castro, ikus dezagun oraingoan zein nagusitzen den. Berriro ere Kataluniarrak drop egiten alegindu da, eta lehenbiziko 3 puntuak Lobok lortuak. 4 minutu terdi partidua hasi denetik, huts eta 3 Kataluniarren alde. Ezan behar dugu gaurkoan Samamesek ez dituela zehatz-mehatz betetzen neurriak, rugby zelai batek izan behar dituen neurriak, eta ageta horietan ere diferentziaren bat baino gehiago ere nabaritzen da. Gaurkoan nik uste pare bat metro zabalago dira, hor tarte hortan pare bat metro gehiago dituzte, eta ez dakit hori komenigarria den edo ez puntua lortzeko jokoa ikusteko batez ez. Ostikoz behintzat ongi dabilenantzat erresago edo behintzat abantaila txiki bat izango du. Parat metro iduru behintzat zabalagoa ohizkoa baino. Melea lurre hori denez berriro egin beharko dute, eta lehen Kataluniarrek atera dutenez berriro ere beraiek egingo dute oso errex irabazia, eta zuzenean kanpora botako du metro batzuk lortzeko. Esan behar lehen drop sartu duen mutila Lobo izena duenak, ez degula gaur egungo jokalaria, aspaldikoa baizik. Urte desente jardun zen Barcelona taldean, hau desagertu erazi egin zuten, hau desagertu zen, eta hoin azkenek kontan Bonanova taldean dabil.
Bai hori da, Enrique Lobo, Bonanova taldeko jokalaria dugu, 1,73 zentimetrotako altuera eta 78 kilo. Berak normalean, medio mele, erdilari postu horretan jokatzen du. Gaur berriz ere, joko zabaltzaile bezala 10 zenbakiaz. Ragoienten ziur golpe bat izan da, eta orain aurrerarien bidez, 10 metro irabaziz, berriro ere hilaregi pasa dute baloia. Eta ez dute lortu metro gehiago irabazta. Xer Blanco, baloiakin, bikainki eginez driblina, eta azken momentuan tux berri bat. Bai, Javitxinek ezin izan du baloi hori behar moduan pasatu, tux berri bat. Argi dago Blanco esperientzia izugarri daukala, orain ere ikusi ahal izan dugu, zein errestasunez, zein maixotasunez eraman dituen edo aurreratu dituen 200 metro. Behin eta berriro tuxe irabaziz Kataluniarrak, mele mol polit bat eta zuzenean kanpora berriro. 20 metro irabaziz, eta deskansu polit bat izaten da aurrelarientzat hainbeste metro irabaztea. Gogoratu emaitza, 8 minutu betetzear oraindik, Euskal Herriak huts, Kataluniak 3, Lobok lorturiko drop bati esker. Defentsako ostikada luzea, kanpora, alboko marrak ere aldatu egin dituzte gaur Samamesen, Rubizelaia estuagoa da. Eta ikusten ez dugun arren oso ongi marra, tux berri bat aterako du Fidel Castro. Hor duzue, Getxo taldeko jokalaria, Fidel Castro, 2 zenbakia, orpokatzailea. 1,76 zentimetro eta 85 kilotako pisua. Baloia Fidel Castro berak jaso du. Aurrelariek burrukan gogor. Oso ondo ireki dute hor jokoa, Peio Alvarezek, bikain Ramon Gizasolari. Baina kanpora. Tux berri bat. Normalean orpokatzailea izaten da tuxia ateratzen duena, baina Kataluniako selekzio honetan 9 zenbakia medio melea dugu lan horretan. Gizasola igalekoari iritsi zaio baloi hori eta ez du jakin izan atzerako pase bat egiten. Beraz, behin eta berriro tuxak ditugu orain arte nabarmenenak. Edota ugarienak. Kataluniak orain arte erasoaldi bakarra egin du, erasoaldi bakarra horretan, Lobok dropa lortu du. Eta utz eta 3 markagailuan alata guztiz. Mol berri bat. Emilio baloiakin. Alvarez. Eta ostikada baten bidez, lortuko du lehenengo ensaioa. Haze ostikada eman duen Pello Alvarezek hor erakusten du jokalari batek bere benetako maisutasuna. Longa miarritztarrak lortu du lehenengo ensaioa Euskal Herrikoen alde. Beraz, oraingoz 4-3. Hori da, Euskal Herriak 4, Kataluniak 3, Longak lorturiko entsaiu horri esker, entsailua erresia izan da benetan, meritu gehiena, meriturik handiena, dudarik gabe, Pello Alvarezek jotako ostikada horri. Ikustezazu errepikapena, Pello Alvarezek bikain. Eta arraro xamarra egaleko gune hortan ez aurkitzea Kataluniako inor. Ez da oso normala izaten, ala ere oso bista hona izan du Alvarezek hori ikusteko. Jax Longa bakar zegoen. Eta transformazioan ere Javitxinek ez du utxik egin. 6-3 beraz, Javitxinek lorturiko azken transformazio horri esker.
Jokaldi honetan ikusi dugu melean hirugarren lerroko giltza esaten zaiona zortzia Emilio Lillaregik saiatu dela ateratzen eskubidetik, baino Javi Txiniman eta honek pelori eman dio. Ez du harrapatu baloia behartzen bezala eta Tuxa. Aipatu behar, Euskal Herriko selekzionera baditugula hegoaldeko jokalariak iparraldeko taldeetan jokatzen dituztenak eta Emilio Ilarregi, horietariko bat dugu, Donibane Loitzunen jokatzen du. Berarekin batera ere, aipatu behar, Koldo, zeure anaia, Xabier Alduntzin, Donibane Loitzunen ere jokatzen du. Eta beste hainbat ere, Asier Altuna. Eta gero estatuko beste taldetan jokatzen dituztenak dira hor kanoen jokatzen du Gonzalo Amunarrizek. Eta nik uste hemen jokalari garrantzitsu bat falta dela, Fran Puertas bezalako jokalari bat. Fran Puertasek hemen tokirik izango luke jokatzeko, dudari gabe. Bai, azkeneko, hemen bere lagunek edo ekipokoek esan digutenez, azkeneko partioa Txekoslovakiaren kontra izan zuen alako tiroi edo kontraktura batzu eta ezin izan dut horri. Behin eta berriro Kataluniarrak Tuxa irabazten eta perkusioa deitzen diogun jokaldi bat eginez, alare lapurtu egin dio Euskadiarrak eta horret dugu meleireki berri batan eta baloia nahiko zen nahi genuen nahiko azpikaldean geratu dela, ala ere atera da bestaldetik eta ez dute lortu metro asko irabazterik. Horrela da ez dute biderik topatu, hor ikusten duzu mele hori zuen irudietan. Eta esan behar, Koldo, onelako partidu batetan derrigorrezkoa dela eskura jokatzea. Orduan onelako partiduetan derrigorrezkoa da joko polita eskaintzea bertaraino eta pantaila aurran dugun ikuslegoari rugbia zer den erakusteko nolabait. Batez ere adiskidantzako partiduetan, noski. Orain ikusi dugun bezala. Ostika dagoen beharren, saiatu dira Kataluniarrak metro batzu irabazte eta lortu ere bai. Eta orain zigor kolpe bat Kataluniarren alde. Ez dut ikusi oso garbi zergatik izan den. Baloia agetara bidaltzen saiatuko da dirudienez. Eta horregatik, txistu horiek jendeak nahiago du dudari gabe ikustea baloi hori eskura nola jokatzen den. Noski, rugbiaz zertxo bait ulertzen duenak, ostika den bidez jokatutako partidu bat oso aspergarria eta gatzigabekoa gertatzen da. Hoi, kompetizioen barruan, noski, beharrezkoa da, ostikadak eta olakoa. Hemen, ikusi nahi genuke partido txukun bat eta interesgarri bat, ea egia den. Ordoa, Pascal Amarik, Perpiñan Usap taldeko jokalaria, ikus dezagun. Ez da sartu ez, gutxigatik izan bada ere, eta naiz eta ageta horiek hoi baino zabalagoak izan, ez du ez Pascal Amarikek asmatu zigor kolpe horretan. Beraz, emaitzak berdin jarraitzen du, Euskal Herriak 6, Kataluniak 3, Lobo aurreratu da, Katalunia aurreratu da Loboren bitartez drop bati esker, huts eta 3, Longak lortu du 6 minutu geroago beren saioa, eta ondorengo transformazioa Javitxin Diaz Patarrainek beraz 6 eta 3 markagailuan esan bezala. Eta momentu honetan, Kataluniarrak erasora. Defentsan lanetan hobeto esango nukenik. Ongi lortu baitu baloia harrapatzea eskuen bidez, baina ez du asmatu behar zituen edo berak nahi zituen metroiek lortzea, ez du lortu. Orain dela gutxi, autonomien txapelketan, final erdietan jokatu zen hain zuzen ere, partidua Katalunia eta Euskadiko selekzioen artean, selekzio autonomikoen artean, eta gutxigatik izan bazen ere, Euskadiko selekzio galtzaile atera zen, norgehiagoka hartan, 15 eta 12, baina gaurkoak ez dauka zerikusirik partiduarekin, ez? Ez,
oker ezpanago, behintzat kontatu didatenez, etzen batere partidu alaia edo entretenik garria edo bizia izan, eta espero dugu gaurkoa Arrekin konparatuta zeagoa izatea, behintzat entretenik garriagoa. Eta hemen ditugu zelai erdian, behin eta berriro orainkoan bere mele zuzendu ordenatu baten bidez. Eta saiatu da bai, saiatu Canovas erdilaria, baina defensa nahiko fuerte egiten ari dira Euskaldunak. Oso ongi errepatu du orain baloia Gisasolak, Javi Txindiezek jona hori eman dio, eta aurrera joan zaionez mele berri bat. Ez du ezer adirazi Mikel Etxestek, baina bueno, nik uste ere abant izan dela argi eta garbi, hor mele bat derri horrezkoa zen. Bai, teknologo kasutan beste ekipoak aprobetxatzen badu eta bentaja pitima lortzen badu gutxi egiten duela arbituak, ez? Abantai legea balitz edo horrelako zerbait. Hoixe da. Eta beste ziurkolpe bat. Aterako du Canovas erdilariak, eta jokaldiren bat pesatua daukate kataluniarrek Masoni. Hoi da. Eta aurrera jontzaio baloia beraz, mele berri bat. Esan behar, Rubiaz eta barkatuko didate, Rubiaz pitimat ulertzen dutenek, barkatu didate, baina zenbait jokaldiero komentatuko ditugu, ikusten baditugu. Abitxin berri sartuko baloia, bere ekipak gerrez irabazi du, eta Emiliori erintze baloia ala ere aurrera dijoa. 8 hori da giltza, mele batetan giltza ditzen zaion gizonari, 8 hori, 3. lerroko erdiko jokalaria, eta oso jokalari garrantzitsua da. Aukera ezin hobea orain Jon Azkargortarentzat egundoko jokaldia egin du, Serge Blancorekin, eta entzaiu berri bat, 18. minutuan. Ikusgarria benetan, orain arte Javitxinek egin dituen erdiraketak edo nolabait baloia paseak Pellori, eta Pellok ere oso zuzen eta inolako trabari gabe pase bikaina eginez, azkenean jertzen gana iritsi da baloia, eta honek ikusten duzen bezala pauso azkarrak erabiliz, ensaio berri bat. Bai, horrela da, kategoria handiko jokalaria da, Sergio Blanco dudari gabe, ordu zuen irudietan berriro ere Javitxin Diaz paternain, zigor kolpetan eta transformazioetan, jaun eta jabe, bera da honelako jokaldietan, beti horrelakoak egiten saiatzen dena. Ordua, oraingoan ere, 2 puntu gehiago lortzeko asmoz. Ikus dezagun. Eta bai. Ez du ez, askotan utxe egingo Javitxinek agetarako jaurtiketa, batez ere, eta kontutan hartuta hemen San Mameseko ageen arteko zabalera askotan handiago dela. Beste normalean baino. Beraz, beste ensaio berri bat, reformazio berri bat ere, eta argi dagona da, Euskadik atzekaldean edo atzelarien jokoaren bidez, mina handia egin dezakela partidu hontan. Bai, nik esango nuke aurreko lerroan lan ikaragarria egiten ari direla, baina orain arte tusietan eta meleetan eta Kataluniarrak zertxo bait hobeto ari dira, nagusi atera dira nolabait, baina 3 laurdenetako lerroak momentuz ez du barkatu, eta horren ondorioz 2 entzaiu garrantzitsu hoiek gogoratu emaitza, Euskal Herriak 12, Kataluniak 3. Erdiko saketan hor dugu Sahastume, Doniamen Loitzuneko bigarren lerrokoa, eta ez du lortzen behar den bezala harrapatze baloia. Pena bat, horretez aprobetxatzen dira Kataluniarrak. Azken orduko jokalaria Euskal Herriko selekzioan, Michel Sahastume, 1,80 zentimetro, Donibane Loitzunen jokatzen du, 110 kilo, eta berarekin batera, etorri dena Miarritzeko Jaks Longa, 1,78 zentimetro eta 77 kilo. Berriro ere ostikadaren bidez jokatu du Kataluniako ekipoak, eta lehen metro batzu lortu ere bai. Ireki du egalera iritsi da, eta honek saieste bat eginez, ala ere plakaje eder bat eta bortiz bat egin dio. Aurrera jarraitu ez izateko modua behintzat.
Eta nola txalotu duen momentu batez, Samameseko ikuslegoak plakaje bikain hori. Horrelako gauzak benetan balio handikoak dira ikuslegoarentzat, rugby zalearentzat. Mele zuzendu bat, aurrera bota baitu baloia berriro kataluniarrak. Eta esan behar mele hauetan, ez dakit, metro pare bat biratzen baldin bada mele berriz errepikatu egin behar dela. Hoixe gertatu da aurreko melean. Berriro ere Javi Txindiaz baloiakin, bera bakarrik, hala ere Emilio Jarrik pasadio baloia, oso ondo lagunduz, Laskurainek. Eta bant garbia, baina lata guztiz baloia Euskaldunentzat izan da. Bai, abantaila mandi berriro Miguel Etxebeste epaileak. Eta Merireki berri bat, lapurtu duena Euskal Herria, Berrio Alvarez, Xer Blanco, hau gizasola berri Xer Blancori eta plakatu izan dala ere, ikusi zein dotore utzi duen baloia atzekaldea. Eta Amunarrizek hartu arren baloia, ez dute lortu saio berri bat. Jokaldia polita izan da benetan, 3 laurdenetako lerro hori goitik bera nagusitu zaie Kataluniakoei. Eta badirudi, jokalarien bat hor Bai, azkeneko zeuntan txokontan. Lesionaturik gertatu da. Botxa Gonzalo Amunarriz gertu zeigo kusin bat kolpatu da. Gonzalo Amunarriz, kanoe taldean jokatzen duen jokalaria dugu. Jokalaria ipagarria. Metro 85 zentimetrotako altuera. 85 kilotako pixua. Hoiek dituk bi selekzionatzaileak, Euskal Herriko bi selekzionatzaileak, zutik izan duzuena momentu batez Jon Lazaro eta beltzarana Gerard Murillo. Kote Baskeko selekzionadorea eta aldi berean estatuko selekzionadorea. Defentsarako ostika da. Hala ere, atera ez kanpora. Bai. Barkatuko duzu gure akatsak askotan ez baitu ikusten kanpoko marra edo tuxeko marra hoi. Bai, ez dituzte behar moduan margotu marroiek, ez dira gehiagin nabaritzen. Eta futbolekoarekin mastu egiten gaitu marra horrek. Tux honetan ere berri ere nagusi, Kataluniako selekzioa. Eta mol polit eta estu bat egin dute kataluniarrek, lortuaz, orain ikusi duten bezala, dozena bat metro, gehi bat metro, gutxi gara bera, lasaitasuna hartu alizateko. Berriro Fidel dugu baloiarekin, orpokatzailea o talonadorea. Hemen ez dugu itxurari normalki talonadorea, erdilariak ateratzeko tuxeko baloiak. Berriro Pello baloiakin, salto bat egin du eta Xers, hortxe geratu dute plakaje bortiz batez. Eta aurrera bota harren baloia aprobetxatu dute ongi kataluniarrek. Oso plakaje gogorra jaso du hor Ramon Isasolak, ala uste dut Abikoitz Gaiastoi izan dela azkenik, plakaje hartu duena. Argi dagona orain arte behintzat jokalariak nolabait motibaturik eta gogoz ari direla jokatzen. Naiz eta ikusle gutxi izan Samamés futbol zelea handi honetan. Javi Txindiaz berri baloiakin, ireki du bere erdilarientzat, eta mele ireki berri bat Javi Txinek hartuko duena. Ikusi duzu hor Katalunia nola nahi duen bereganatu baloia, eta nire ustez zidor kolpe bat agindu behar zuen hor. Jokaldi bitxia izan da dudarik gabe. Pello Alvarezi pasatu nahi izan diote baloi hori, eta baloia zuzenean Mikel Etxebeste arbitroaren epailearen aurpegian jodu. Pello Alvarez egundoko jokalaria da, dudarik gabe. Pello Alvarez orain ere oso ondo ikusi du bidea eta tartea, baloia ere hankaz pasatu, baina alata guztiz Longak ez du baloi hori harrabatzerik izan. Eta Tux berri bat. Orain arteko mele zuzendu ordenatu deitzen digun horietan, bakoitzak nolabait bere baloiak irabazten ari da. Horregatik ikusten dugu meleetan nahiko berdintasuna dagoela oraingoz.
26 garren minutua partidua hasi denetik, markagailuan Euskal Herriak 12, Kataluniak 3. Jokoa momentu batez etenik. Une politia arrasa hartzeko, gure behintzat oso ona izaten dena. Eta badirudi ez duela jarraitzerik izango Kataluniar frantses honek. Ez du orain goz zenbaki duen ikusten. Kolperen bat jasomendu hor eskubiko hankan dirudi, aldez aurretik behintzat. Aldageletarako bidea hartu beharko. Bere ordez sartu dena, Perpignan Usap taldeko Arman Paute. Berriore jokoan. Zidor kolpe bat. Ez dugu orain ere garbi ikusi. Zergatik agindu den Miguel Etxebestek zidor kolpe hori. 22ko marra gainean. Eskura jogatzen, ikus dezagun. Emilio Ilarregi baloiakin, metro batzuk irabazi, lurrera baloia. Eta bestaldetik etorri den kataluniarrak ostiko txiki bat emanez lortu du baloia harrapatzea. Penea. Harrapaketa politia Sertxek egin duena. Eta behin eta berriro saiesteren bidez ikusten zenbat metro irabazten dituen. Mandio Javitzini, eta honek mele mol bat eskatu du, hala ere bota lurrea baloia eta mele berri bat. Mele Tuxa. Haze jokalaria, Sergio Blanco. Gure rugbyan gutxitan izaten dugun onelako jokalarien bat ikusteko aukera, argi dago, Sergio Blancok egiten duena, baloia horratzean harrapatu eta lasai zelai alde batetik bestera gurutzatuz. Ez dugu gehienetan gure rugbyan ikusten eta, bueno, mesedegarria da benetan horrelakoak hemen, Samamesen partidu honetan ikusten. Lehen ez dugu aipatu, ez dugu esan, Kataluniarrek erabiltzen dutela erdilaria edo mediomele deitzen da Tuxak ateratzeko hori da, gero orpokatzaileak hartuko baloia hobeto defenditzeko bere indarrakin da bere kiloekin, oain egin den bezala. Mol berri bat, eta kanpora botako du ostiko edo saiatu, ezpaitu lortu. Gizesolara ies egin di baloia, galare atzera joan denez ez da mele izan. Eta Tux berri bat, kanpora atera delako. Nik uste jokalariek eurek ere ez dutela garbi ikusten. Alboko marra hori bakarrik Ramon Gizesola bera bakarrik atera da, zelaitik alboko marra hori gaindituz, eta ondorioz Tuxa eta berriro ere Kataluniako selekzioa nagusi Tux horretan. Ireki du luze, salto eginez eta ateratzaion arren ongi lortu dute harrapatzea eta dozena bat metro egitea. Berriz erdilaria dugu, Canovas, eta behin eta berriro uztartze lanetan aritu behar. Hor dugu irudietan 6 zenbaki duen Bergel ospitaleko jokalaria, Hospitalet Kataluniarko jokalaria. Zidor golpea, baloia dirudinez hankaz berriz mele sartu nahi izan duelako Euskal Herriko jokalari batek. Meleen behin kanpora atera ezkero baloia ezin da berriro sartu. Bestela zidor golpea gertatzen baita. Hor dugu Masoni, Espainiako selekzioko jokalari trebea eta ona, Peio Canovas erdilaria, eta behin eta berriro aurrelariaren bila. Metro batzuk irabazteko. Ikusten denez, aurrelariekin konfiantza handia du bai batak eta besteak, bai Javitxinik eta bai Canovasek metroak lortzeko gero argi eta garbi ireki alizateko atzean dauden jokalarioi eman alizateko baloia. Emilio Javitxin berriro. Oso ondo atera dute baloia mele horretatik. Etxeberriak hartu du baloia, eta hortuko berez Emilio mandio Munarrizi, eta honek behin eta berriro txoke edo perkusioaren bidez, metroak eta metroa aurrera. Hala ere zaila izaten da, hainbeste metro irabazi ondoren
jokaldia ongi bukatzea. Hori da, Melea adirazi du Mikel Etxebeste epaileak, ikus dezagun, bi multzoak burrukan. Eta uztartze horretan ikusi dugu bi pilierrak nola dabiltzen gora eta bera. Alde batetik bera jetxi nahi du Mele hori eta besteak io egin nahi du. Esplikatu behar Meleetan baloia ateratzen duen aldeko pilierrak dudarik gabe goia mantendu behar duela Melea erresago sartzeko baloia eta erresago ikusi ahal izateko orpokatzaileak. Aldiz kontrakoak jetxi egin behar du ongi ikusez dadin, ongi ikusez dezan beste talonadoreak baloi hori, eta horrela saiatu irabazten. Tux luzea, oraingoan tux hori irabazi nahi izan dute, beste guztiak galdu bai dituzte, eta horregatik tux luze hori. Aukera ezin hobea izan daiteke Euskal Herriko selekzioarentzat. Horrela da bai. Bere Etxebarria, Amunarrizek gertuko ensaioa. Horrela da Gonzalo Amunarrizek. Kanoe taldeko jokalariak lortu du hirugarren entsailua Euskal Herriko selekzioarentzat 4 puntu gehiago, 16 eta 13 markagailuan lehen zatiko 32. minutuan hor duzue jokaldi hori errepikaturik Jon Etxebarriak Gonzalo Amunarrizi kanoe taldeko jokalariari eta honen entsailua. Hala guztiz hor jokaldi horretan ere kontuz ibili behar dute ezpaitago toki gehiagirik entsaiu marratik atzean iragarkiak eta dituzte, pare bat metro, 3 metro inguru, horrelako zerbait kalkulatuko genuke guk, eta kontu handiz ibili behar dute indarrez sartuzkero. Ikusi duzue bai, Javi Txindiaz Paternainek lorturiko transformazioa, 2 puntu gehiago beraz Euskal Herriko selekzioarentzat, Euskal Herriak 18, Kataluniak 3. Lehen zatio amaitzeko, 6 minutu terdi inguru. Ostikaren bidez aterako du erdi baloia, eta oso ongi hartu du kataluniarrak Mele ireki bat egiteko. Hala ez dute lortu, aurrera bota du baloia, eta besteek aprobetxatu dutenez berriz utzi du abantaila epailea. Nire ustez dia utzi bertzuen baloi hori jarraitzen utzi bertzion lortu delako alditxo batean irabaztea metro batu. Tira, epailea da, eta berak gu baino beto daki. Koldo, aldez aurretik uste baino alde gehiago bi taldeen artean, batez ere, hiru laurdenetako lerra horri esker, nola baitez? Dudarik ez. Aurren lana fina egiten ari arren atzean hasi Javi Txindiezen gandik, hau da, erdilarien gandik, eta egaleraino iristeko baloia askotan gertatzen ari da hori, eta ez da oso erresa izaten. Giesolak oso bikain hartu du baloia, eta baita defenditu ere. Baloia utzi du lurrean, eta laguntzaile gutxi izan du hor Euskal Herriko jokalarien aldetik. Zior kolpe bat kontra, gure kontra, Euskal Herrikoen kontra. Eta berriro jokaldiren bat egiteko asmotan. Lobok ireki du bere lehenengo zentrokoai, eta baloia hortxe gora eta bera geratu gabe, edo garbi dominatu gabe behintzat. Mele berri bat, ikus dezagun, hor duzue bi multzoak bat abestaren gainean. Blankok bere jokaldia egina izan du, etzaio ongi atera, eta baloia zuzenean kanpora. Bai. Alaren ikuste dut Blanco oso gustora dabilela, normalki ez baitu berak nahi duen jokaldiak egiterik izaten. Zior golpe bat, ikusi zagun zergatik. Fokus kanpo zegoela dirudi kataluniarrak. Hau da, baloi aurretik. Hoi da. Eta Pello berak oso ongi dakien bezala baloia kanpora. Zen behar Pello Alvarez hau, nik ezagutu nuen hemen Baiona jokatzen zuen. Eta orain miarritzen ari zaigu 33 urteko
jokalari fin eta harin hau. Abigon, Baionako Abigon eta Miarritzeko Olimpik iparraldeko bi talderik indartsuenak, inolako dudarik gabe, biak ere koparako zelkatu dira, Frantziako koparako zelkaturik. Ohorezko mailan biak ere, Donibane Loitzunekin batera, baina alata guztiz, esan behar Donibane Loitzunek maila zertxobait basuago daukala, momentu honetan behintzat. Bajuxeago. Alvarez berriro. Geratua izan da eta mol bat eskatuko du. Berriz mele ireki bat. Defentsako ostikada jo du hor. Eta berriz jokuz kanpo, berriz edo behintzat momentu honetan jokuz kanpo zeuden jokalari pare bat Euskal Herrikoen aldetik. Metroak irabazteko ostika da eta bai lortu ere. 40 bat metro eta aukera on bat Katalunia aldetik zertxo bait egiteko edo ensaioren bat sartzeko lapurtu ezkero noski. Bai, horrela da, baloi hori derrigorrez lapurtu behar, entzaiuren bat lortzeko aukera behintzat, aukera izateko ikus dezagun. Bueno, oraingoan badirudi Euskal Herria nagusitu dela tuxe horretan, horrela izan da bai, Peio Alvarez, oso ondo 3 laurdenetako lerroa, lan fina egiten ari da benetan, hor ez du jarraitzerik izan Ramon Gisasolak, eta azkenean tuxean. Aurreko tuxan guk hemen ikusi izan dugunez Amunarrizek harrapatu ez du egin, aurrera bota du baloia eta berbada ez du Miguel Etxebestek ikusi, baina oso aban argi bat izan da gero berriz berak harrapatu baitu. Irabatz polit ja, eta behin eta berriro ostika da metroa lortzeko. Aukera ezin hobea izan daiteke Kataluniarrentzat, ez du asmatu pase horretan Kataluniako jokalariak. Eta ikus dezagun zer seinalatu duen, zer pitatu duen Mikel Etxebestek melea izango da, 22ko marraren inguru horretan, gain gainean esango nukenik. Hor ikusi duzu momentu batean Donibane Loitzuneko sahastume, oso mutil pisutsua, 104 kilokoa, eta azken momentuko refuerzo oso interesgarria behintzat bikaina gure jokalarientzat. Lehen zati honetako azken minutuan sartu gara dagoeneko Euskal Herriak 18, Kataluniak 3 goitik bera, Euskal Herrikoak nagusi. Bi aurrelarien artean ditugu pisutsuak, eta esan behar, bien arteko pisu konparatzerakoan 10 kilo gehiago duela Euskal Herriko selezioko aurrelariek 10 kilo gehiago dituztela. 20 metro irabaziz perkusioaren bidez, Javitxini baloia. Pello Alvarez, oraingoan ez du oso ondo pasatzerik izan, Sergio Blanco. Eta bueno, bere bigarren ensaioa izango da. Eskertzekoa, Xers egiten ari dena partidu hontan, ikuskizun politia eskaintzen ari baizaiu. Eta esan behar, bihar partidu izango duela Kote Baskekin. Baita, hala ere ez dut uste fisikoki gastu handik egingo dionik oso ongi prestatu da baita motilau rugbirako. Bai, 5 nazioetako lehia ospetsu horretan ez zuen jokatzerik izan, lesionaturik ibili zen. 2 partidu besterik ez zituen jokatu, baina badirudi, bere betiko gorputzaldia berreskuratu duela nolabait, eta, ikusi duzue. Orain arte, lehendabiziko zati honetan, oso ondo dagoela Sergio Blanco. Uste genuen edo esaten zen, behar bada urtengo hau izango zela bere azkeneko temporada, ikusi egin behar nola reazionatzen duen berak eta datorren urtean zer nolako jokua eskaintzen duen. Gaur kontan behintzat, bera da jaunda jabe atzelarien artean Pellorekin batera. Besteak utzi gabe aparte, noski. Javitxinen transformazio erdi-erditik. Ez du utzik egiten horrelako jogaldietan Javitxinek, 2 puntu gehiago.
Bukatu da, beraz, lehendabiziko satia, hor duzue jokaldiaren errepikaldia, Sergio Blanco baloiaz, eta berak lortu du azken entsailua. Lehen zatiaren amaieran, gogoratu emaitza Euskal Herriak 24, Kataluniak 3, eta besterik gabe Samamesetik bigarren zatira arte. Kaixo eta ongi etorri berriro ere gurrik beroena, Samameseko katedralatik gaurkoan rugby katedrala, hasieran ezan bezala, bigarren zatia dagoeneko jokoan daukagu, 2 minutu eta 20 segundu bigarren zati hau hasi denetik, ez da inolako aldaketarik izan markagailuan, gogoratu lehen zatiaren amaieran izan dugun markagailu hori, Euskal Herriak 24, Kataluniak 3 momentuz, Euskal Herrikoak nagusi goitik bera, inolako arazori gabe. Aldaketa bakarra, Gerard Murillok eta Jon Lazarok entrenatzen duten selekzio honetan, Asier Altuna zelairatu da, Jonadab Diez Getxo taldeko pilierraren ordez horixe bera izan da, aldaketa bakarra Euskal Herriko selekzioan. Kataluniarrak ditugu orain joetake, entsailua lortzeko aukera, aurreko lerroak gogor lan egin du jokaldi horretan, eta jokaldi arriskutsua eta arriskua beraz Euskal Herriko selekzioarentzat. Aldaketak ere izan dira Kataluniako selekzioan, Ribas 20 zenbakiaz, eta Carlos Falcón 16 zenbakiaz izan dira Joan Sabaterrek zelairatu dituen gizonak. Ez dute azkenik Kataluniarrek ezer lortu, etxai hori lortu, naiz eta mele hori 5 metroan izan. Eta lortu dute Euskaldunek botatzea edo behintzat aritzea beraien presioa. Zuzean oraingoz jaundo jabe oain galdu arren baloia, Pello berriz, eta kanpora bota nahi zuen arren ez du lortu, eta huts nabarmen xamarra egin duena Katalunia horrek. Horrela izan da bai, Sergio Blanco pasea txarra izan da benetan, hor dugu Sergio Blanco, zelako lasaitasunez jokatzen duen Sergio Blanco, Miarritz taldeko jokalariak, ikustekoa da benetan, eta, bueno, hemen atsedenaldian Koldo eta biok aritu gara, izketan Sergio Blancoz, eta uste genuen aldageletan utzi behar zutela, batez ere, lehen esan bezala, bihar partidua duelako Keote Baskeko selekzioarekin, ez da horrela izan, honen denen mesederako. Hor hartu baloia Longak, Miarritztarrak, eta geratu edo bintzat bere karrera, bere estarketa trabatu egin dute, eta baloia kanpora. Guk, bai, segitxemin. Lehendabiziko minutu hauetan ez dugu gauza gehiagirik ikusi, jokaldirik arriskutsuena zuzenean ikusteko aukera ere izan duzue, hor Kataluniarren aurreko lerro horrek eginduen, ezkerraldetik eginduen jokaldia, azkenean utxean geratu da, baina, nik esan genezake nolabait Koldo bigarren zati honetan Kataluniarrek, gogo gehiago zatera direla, edo behintzat alde hori laburtzeko asmoz. Nik uste, hainbeste tusi irabazi ondoren, zertxo bai gehiago aprobetxatu beharko luketela atzelariek, ez dakit, lortzerik izango duten, hemendik aurrera. Ikusten dugu lauzen bakidun, Kaprokton, fin da bilela, tusi harrapaketan, baina ez diote ondorio honik, edo behitzat mankizun honik ateratzen Kataluniarrek. Zigor golpe Euskaldunen kontra, eta jokaldiaren bidez, txoke bat oso fuerte Kaprokton. Eta etxailua izango da. Ala ez.
plakak eta bikaina benetan, etzen bat ere erraxea, gizon hori plakatzea, Getxo taldeko Fidel Castro izan dugu, plakatzailea eta benetan txalogarria plakatzea hori. Arrisku alata guztiz, Euskal Herriko selekzioarentzat. Kanpora zuzenean. Momentuz arriskua urrundu dute, ez metro gehiegi ere. Oraindik hor 22 metrotako marraren inguru horretan hor duzue Joan Sabate, Kataluniako selekzionadorea, eta Fidel Castroren plakaketa. Etzen erreixa ez. Zen erreixa kontuta izanik zenbateko mutil puska zen Kataluniarroi. Baloia berriro. Aukera izugarria orain Euskal Herriko selekzioarentzat. Javitxin Diaz Paternaniek baloia lapurtu eta berak bakarrik egin du dena, berak jaso du baloi hori, entsailua bikaina izan da benetan, eta Longak lortzen duen bigarren entsailua lehendabiziko zatian berak lortu du, Jacques Longak lortu du lehendabiziko entsailua Euskal Herriko selekzioarentzat, eta bueno, bigarren zati honetako lehendabiziko entsailua ere, bera izan dugu protagonista jokaldi hortan, alata guztiz jokaldi osoa eta meritu guztia Javitxin Diaz Paternanientzat noski. Katua bezala ies egiten du. Azken metroi eta arnase pitinoa falta zaion arren Longari bikain eman dio, eta honek ez du inongo zaitasunik izan aurrerantz jarraitzeko eta ensaio garbi bat lortzeko. Miguel Eskoda, Montjuïc taldeko jokalaria zuen atzean, harrapatu nahian, Longa harrapatu nahian, baina ez du ezer egiterik izan. Eta hori dana gutxi balitz, Javitxinek beste 2 puntu gehiago lortu ditu. Atsedenaldia bukatu bezain laster guk hemen zelaian ikusi ahal izan dugu beste partiduan zehar egiten ari diren horietako jokaldi azkar bat atzelariek, hiru laurdenetako jokalariek, eta baloia bata bestaren gandik pasaz, hau da, erdilari gandik hasita hegalekora iritsi da, eta justu ez dute lortu ensaio bat, eta oraintxe berrin errepikatu da jokaldi polit hori. Javitxini berriz Pello hori, esan behar Pello izugarrizko partido egiten ari dela. Oso ondo ari da zuzentzen taldea, bera da joko zabaltzailea, joko banatzailea azken finean, eta bueno, lan horretan bikaina da benetan Pello Álvarez. Eskar bat ona izan zitekena, baina ez du Miguelinek utzi jarraitzen. Ikusi zagon zer esan duen. Zigor kolpea. Ni bentsat ez dut argi ikusi. Ez dakigu. Ostikoz, metro batzuk irabazteko aukera politia Kataluniarentzat. Eta hori da gertatu dena. Zuzenean baloia armailetara. Eta tuxu berri bat izango da. Momentuz, partiduak ez du ez inongo kolorerik. Euskal Herriak 30, Kataluniak 3. Goitik bera nagusi, Gerard Murillok eta Jon Lazarok entrenatzen dituzten mutilak. Mele ireki bat, Javitxinek harrapatu duena orain, eta berak bakarrik ostika da eman du. Eta aurrera eruizaionez baloia hemen zuen iruditan ikusten jokalari horri, Mele ordenatu zildu bat egin beharko dute berriro. Euskaldunen alde noski. Javitxini esartuko du saiatu behar behintzat erdia botatzen, nahiz eta askotan zertxu bait trampa txikin bat egin. Eta berriro garbi irabazi du, Pellok Xer Blancoren gana botatu baloia, salto bat eginez, eta berak dudarik gabe beste ensaio berri bat, eta oso ikuskizun edo jokaldi politia eskaini digute orain ere Euskaldunek. Ikusgarria benetan, Sergio Blancok lorturiko azken ensaioa. 4 puntu gehiago, 34-3 markagailuan. Jokaldia Javitxin Diaz Paternaniek hasi du, mele horretan gero Pello
Alvarezek Serge Blancori, honek Jacques Longarekin jokatu du, iparraldeko jokalari guztien eskuetatik pasada baloi hori, azkenean Serge Blanco bera nagusi, ikus ezazue, azer lasterkaldia duen eta ze kategoria, ze dotore korritzen duen Serge Blanco. Gustatu egunez paregabeki eskuz esku pasatzen dute baloia eta orain arte oso gutxitan hori zaie baloia. Horrek esan nahi du zer nolako, erakusten du zer nolako maila duten gaur atzelarien artean ari diren iparraldetarra hauek. Teknika ezin hobea dudarik gabe. Javitxin Diaz Paternain, transformazioa lortzeko asmoz, baina oraingoan ez. Indarrak aitzen ari zaizkio, dirudienez Javitxini. Lehen aztu zait esatea, aurreko jokaldian Longak lortu den ensaio horretan, ez dugula parte hartzen ikusi Blanco, behar bada atsenalditxo bat hartzeko asmoarekin utzi izango dio Longari egin zezan ensaio hori da komentariotxo bat. Hor duzue, markagailua momentuz, bigarren zati honetako 13. minutu oraindik ez da bete. Euskal Herriak 34, Kataluniak 3. Goitik bera nagusi. Euskal Herriako selekzioa. Hor erditik egin duen sake horretan ez duenez 10 metro, hau da, linea diskuntun hori pasa ez duenez baloia, aukera eman dio Euskaldunei aukeratzeko berriz errepikatu edo mele berri bat. Aldaketaren bat izango da, Kataluniako selekzioan, hor zelairatzen den gizona, Mark Badi izango da. Perpignan Usap taldeko jokalaria inzuzen ere. Eta aldagaletara joan dena, David Carreras, Lleida taldeko gizona. Azkarostikoz berriro Javitxin Diazek, pertsona bat metro lortu ditu orain kontan. Aterako du baloia Kataluniar taldeak, tux horretan. Orain kontan lapurtu arren ez dute lortu Euskaldunei bereganatzea baloi hori. Mol zea bat, nola esango nuke banik, mol sendo bat egin dute Kataluniarrek, saiatzen ari dira aurreratzen eta azken erabaki dute ostikoz abantaila txoren bat lortzea. Hor dugu baloiaekin Euskaldun ekipoa, Txers berriro saieste dotore bat eginez, da galdu egin du baloia. Ez da oso normala izaten. Mele irekia. Eta baloia garbi etzegoenez noren alde izango zen Miguel Etxebestek oso ongi ikusiz jokaldia, mele berri bat agindu edo markatu du. Jokalari eroski, pitinka, nola esango nuke banik, arnasa galtzen edo indarrak galtzen, logikaz. Jokalari batzu gainea datorren igandean partidu garrantzitsua dute, Getxokoek alegia. 8 jokalari jarri ditu Jon Lazarok jokoan gaur hemen Euskal Herriko selekzioaz. 8 jokalari Getxo taldekoak eta datorren igandean kopako partidua izango dute arkitekturaren kontra. Joan etorriko partiduak 2 izango dira oraingoan, final erdian daude eta beraz finalera pasatzeko asmoa dute Getxotarrek eta ez dute utzik egin behar arkitekturaren kontrako partidu horretan. Partidua datorren igandez jokatuko da, eguerdiko 12etan, Fadura bere ohizko tokian, Getxok jokatzen duen ohizko tokian, Faduran. Aldaketa berri bat izan da Kataluniako selekzioan, ikusi ahal izan zuen bezala. Ferrer izan da, zelairatu dena, Longa oso ondo pasatu dio baloia Javitxini. Hor duzue Kataluniarren selekzionatzailea, Joan Sabate. Esaten ari ginen, Longak aukera ederra izan duela hor, alata guztiz marraz kanpo bultzatu dute, bota dute, eta tuxia izan da. Tux hori ere irabazi dute Kataluniarrek, eta jokaldi arriskutsua. Zure zagon zer gertatu den, zeratik
Zigorkolpea, hiru laurdenetako jokalariren bat jokuz kanpo zegoelako. 10 metro gorde behar dute tuxetan, bestela jokuz kanpo zigorra edo agintzen da. Hor ikusten dugu mol batetik nola atera den jokalari hori, eta frantses horrek lortu nahi izan duen arren metro desinte aurreratu, hor geratu behar izan du, ezkenean. Bai, amore eman behar izan dute Kataluniarrek jokaldi horretan, orain aidia nolabait bere euren joko osoa, euren joko guztia aurreko lerroan finkaturik dute, hiru laurdenetako lerroak ez du lan gehiegirik egin orain arte, eta Euskal Herrian ordea alderantziz gertatu da, baina ez oraingoan. Oraingoan lana aurreko lerroarena izan baita. Entsailua Jon Etxebarriak lortu du. Bigarren zati honetako 17. minutuan. Jon Etxebarria, hirugarren lerroko jokalaria, hor duzue, Getxo taldeko jokalaria. Eta entzailu berri bat Euskal Herriako selekzioarentzat 38 eta 3 momentu honetan. Eta Javitxinek errez lortuko ditu 2 puntu horiek, argi dago. Horrela izan da, zuek bitartean zuen pantailetan jokalari bat lesionaturik izan duzue, Garikoitz Gallastegi genuen, markagailuan 40 eta 3. Euskal Herriko selekzioa aurretik, esaten ari ginen Garikoitz Gallastegik badirudi atzamarrean golperen bat jasan duela, benda bat jarri diote, baina jokoan daukagu oraindik. Olako golpetan momentuan izan ezkero eta espadia oso txarrak izaten, eta eskua momentuan bero daukanez, jarraitzeko aukera izan du Gallastegik. Bueno, esan behar dugu orain arte partidua kiroltasun osoz jokatzen ari dela, ez dela inolako arazorik izan, eta joko garbia ikusten ari garela beste partiduetan, partidu ofizialetan baino askoz ere garbi esango nukenik. Ez dute bukatzen ondo Kataluniarrek beraiek tuxitan eta daukaten aukera hori ez dute ondo probetxatzen. Ikusi duten bezala hiru laurdenetan irekitzen hasi, baina ez dute pase ongi ajustatzen edo zehazten, eta noski naiz eta 10.000 aldiz esan berriro ere mele berri bat. Eta hortan Euskaldunak fin dabiltza gaurko partidu honetan oso garbi irabazten ari baitira behintzat beraien meleak, eta hortik Emiliok Ilarregik giltzak harrapatzen du baloia eta ematen dio Javitxini oraingo hortan hori gertatu zarren. Aurreko ensaian ikusi izan dugu nola atera den Emilio baloiarekin, eta berak hasi du jokaldia gero Etxebarriak lortu izateko ensai hori. Oso garbi irabazten ditu Euskal Herrikoek mele horiek. Guz ezagun berriro, bere ala joten da baloia atzera, Emiliok oso ongi dominatzen du baloia, eta Pellon lasai egin dezake berak nahi duena. Sergio Blanco, berriro ere protagonista. Oraingoan ez du behar moduan pasatzerik izan, bere alguan Longa zuen, Egaleko jokalaria, Jacques Longa, baina lata guztiz ere lortutako metroiek ikusgarriak benetan. Nire ustez orain kontan Blanco zerbait gixeo egin zezaken, baina behar bada berak ez dakit nahi duen guztia edo egin dezaken guztia ez egiteagatik eman dio besteari baloia, eta nire ustez nahiko gaizki. Egin zezaken beste zerbait geixeago. Alde batik eskertzekoa berak dena egin nahi ez izatea, baina Rubian askotan ez du barkatu behar ezertxo ere. Ordu Fidel berriro Tuxoren irekitzailea edo. Orain bai garbi hartu dutela Euskaldunek, Asierrek baloia mol bat eginez, eta Javitxin katua bezala aurrera. Eta beste entzailu berri bat izango da. Emilio Ilarregi. Beste entzailu bat izango da. Horrela da bai. 21. minutuan.
Emilio Ilarregi, lorturikoa. Ilarregi Donibel Loitzunen temporada hontan jokatu du. Aldez aurretik Fortuna taldean aritu zen bezalaxe. Aldez aurretik denok espero genuen Euskal Herriko selekzioaren garaipena, baina nik uste garaipen hau askoz ere erraxiago gertatzen ari dela. Gogoratu emaitza, errepikaldia ikusteko aukera izan duzu, Emilio Ilarregi lorturiko entsailua, eta ondoren Javitxinen transformazioa. Lortzen badu behintzat. Saiatuko da. Ordua Javitxin. Eta lortu ere bai. Ikus leo. Ostika da izugarria dauka gure Javitxinek. Oso ondo bideratzen du, ala eta guztiz ere aserre. Beti aserre. Ez dago inoiz bere jokuarekin, beste jokuarekin, ez dago inoiz edoz. Beti geixego eskatzen dio bere buruari eta bere jolaskidei. Bigarren zatiko 22. minutua, markagailuan Euskal Herriak 46, Kataluniak 3. Kolorerik ez. Ni pentsatzen nuen askoz berdintsuago izango zela partidua, eta nire akatsa aitortu behar, hasieran esan dut berdintsu jokatuko zutela, berdintsu jokatu zutela, eta ikusten da argi eta garbi Euskaldunak gogorari dela. Batez ere, Kataluniarrek Perpiñan USAP talde horretako 8 jokalari, 7 ekarri dituztelako, 7 jokalari ekarri dituztelako, baina lata guztiz, ez dute gauza handirik egin, esan behar euren nagusitasuna aurreko lerroan dagoela, baina hortik aurrera gero beren jokoa ez dakite bideratzen, eta hortxe bukatzen dira euren alegin guztiak. Euskal Herriko selekzioan ordea alderantzizkoa gertatzen da. Aurreko lerroa gogorrari da lanean, baloia ondo eusten, eta atzera hiru laurdenetako lerroari pasatzen dion bagoitzean, oso ondo antolatzen dute erasorako jokoa, Sergio Blanco eta ez berak bakarrik baizik eta baita bere inguruan daudenak ere. Ikusten duzen bezalaxe, meletan lehen esan dudan bezala, eta barkatu errepikitzaetik, baino maisutasun oso zirabazten dute eta garbi, eta Sergio Blanco orain ez du inolako zalantza edo oztoporik izan, baloi hori botalizateko kalera, tuxea deitzen digun horretara. Eta tuxera joko beharko dute berriz. Reboixenek atera du baloia. Eta Miguel Etxebestek agindu du mele bat, zeren baloia bere alde bota du Kataluniarrak. Eta hori ezin da egin tuxetan baloia erdira joan behar du. Nahi eta nahi ez. Eta hori espada gertatzen, mele agintzen da. Mele edo kontrako ekipoak eskadezak tuxe edo melea. Jon Azkargorta. Abiadura handiko gizona, Jon Azkargorta. Etxebarria baloiakin. Gelditu dute nolabait tren hori. Eta azkenean kolpea gainetik botatzeagatik, hau da, mele irekietan ezin du jokalari batek nolabait plantxarena egin eta melera salto egin. Beti beste bati helduta egin behar du burruka edo bultzada. Bitxikeri moduan, lehen ere asto egin zaigu aipatzea, baina aipatu beharrezkoa da inolako dudari gabe. Samamesen, gaurkoa ez da Samamesen jokatzen den lehendabiziko rugby partidua. 1998 urtean, apirilaren 12an hain zuzen ere, hemen Samamesen rugby partidu bat izan genuen jokoan, Madrideko Seu eta Bilboko Klub Deportiboren artean. Finala zen, estatuko txapelketaren final laurdenetakoa, hain zuzen ere, eta esan behar, Madrildarrak atera zirela garaile, norgehiagoka hartan 8 eta 24 emaitzaz. Eta oraingo honetan, bitxikeri horiek alde batera utziz, kontatu behar Kataluniarren entsailua. Hain zuzen ere, Eskoba Montjuiteko jokalariak bigarren mailan aritzen den ekipo dugu Montjuit, ala ere jokalari hau trebea eta fina. Orain kontan zigor kolpea izan dute alde Kataluniarrek, eta
eskuz pasatzea edo eskuz jokatzea erabaki dute, eta ongi, orain kontan ongi, behar bada ez zeukaten aurrean defentsa hondirik. Bai, horrela da, nik uste nahiko lasai ari direla dagoeneko Euskal Herriko selekziokoak. Emaitza erabakita dago, orea erabakita dago, joko polita ere eskaini dute. Eta hor ikusi ahal izan duzuen bezala, 2 puntu gehiago Kataluniako selekzioarentzat. Okerezpanago Oswaldok lortu duen transformaketa. Aurrelariak ikusten zuen bezala hor irudian iriki dute baloia, beraien atzelarientzat, eta horren ez dute egia esan enfrentamendu hondurik izan. Horrela izan da bai. Gogoratu emaitza, bigarren zati honetako 27. minutua, Euskal Herriak 46, Kataluniak 9. Pello dugu berriro baloia ostikoz ateratzeko asmotan, eta ikusi duzen nola egin duen eskuarekin hori aidea aizean nondi jotzen duen jakiteko da. Ez dakigu asma dezaken horrela, baino beraien ohitura da eta errespetatu behar. Askotan honelakoak ere tontokeriak iruditzen zaizkigu, baina badu bai garrantzia haizeak rugby partidu batetan. Horrentxe hasi pizten badirudi kataluniarrak, eta aurrelarien bidez metro batzuk lortzen ari dira. Perkusio edo guk horrela ditzen diogun jokaldi horrekin. Hor dugu berriztatu edo riste egin du euskaldun horrek, zoritxarrez beretzat. Eta bere taldekoentzat, noski. Okerrezpanao zenbatkirik ez duen arren Getxoko jokalari bat hain zuzen ere. Nik esango nuke Gorka Urrutia dela. Bai, hoixe. Ez darama zenbakirik, baina uste dut Gorka Urrutia dela, Getxo taldeko jokalaria. Rebugen, zuen iruditan duzuen mutil puskori. Frantzia edo behintzat Katalunia aldeko frantziarra dugu. Besoan kolperen bat jaso duenez, eta sprayak badirudi hemen ere mirari bat egin beharko duela bere kolpe hori arintzeko. Ikus ezagun melea norentzaten. Arriskutsu izan daiteke mele hori. Ensaio marraren hurbil baitago, hala eta guztiz oso ondo atera dute baloia Euskal Herrikoek. Ostikada luzea, zuzenean kanpora. Arriskua behin betikoz urrunduz aldaketa izango da Euskal Herriko selekzioan. Gernika taldeko jokalari bat kantxeratu, hor duzue, Imanol Malasetxebarria, Gernika rugby taldeko jokalaria, talde berria ohorezko mailan datorren denboraldian, aurtengoan egundoko denboraldia egin du. Eta beraz, datorren denboraldian, ohorezko mailan, 2 ordezkari izango ditugu. Alde batetik, orain arte zegoena, Getxo, eta orain gehitu zaiona. Gernikako rugby taldea. Hor duzu emaitza Euskal Herriak 46, Kataluniak 9. Aldea nabarmena, dudari gabe, partidua erabakita zeharo. Eta behar bada, lasaiago jokatzeko momentuak ere izan daitezke honako hauek. Dena dela, jokalari batzuk ere nekaute izango dira, Koldo. Zer esanik ez, minutu gaurrera dijoaz, eta naiz eta fisikoki ongi presatuak egon nabaritzen da azkenean. Esan nahi nuen azkeneko jokaldi honen aurrekoan, tuxean, zigor kolpea agindu duela Miguel Etxebestek Kataluniaren kontra, eta hori izan da bata bestearen gainean jartzeagatik edo apoiatzeagatik. Eta orain azkeneko jokaldi honetan baloia aurrera bota dutenez eskuz mele berri bat, eta Kataluniarrak indartsu hori zaizkigu azkenaldi honetan. Mele ireki bat, edo Javitxin jokaldi erraroxea, eta hortuko Munarriz baloia manez atzera, mele ireki bat, Javitxin baloiarekin, Etxebarria, berriro baloia aurrelarien eskutan, mele ireki bat egingo dute, bultzaka,
ea lortzen duten hori izen da, Pello baloiakin, berriro Pello, eta honek luze zabaldu dio Txertxeri, eta ostikada polit batez, oso ongi harrapatu du Longa iparraldetarrak, eta berriro oso ensaio garbia maizu daukagu gaur maizu dugu Txers maila guztietan, ostikoz, eskuz, saieste jokaldietan, eta benetan txapelak entzeko modukoa. Bai, esan gaur hemen ikusten ari garena, Sergio Blancoren eskutik, ez bakarrik, bueno, kopek esaten duen ez bakarrik eskutik, baizik eta baita oinetatik ere, beste maila bateko rugbia dela, normalean ez dugu horrelako gauzak ikusteko aukerarik izaten, baina esan behar ere, Sergio Blanco oso lasai jokatzen ari dela, ez dituela aurrean 5 nazioetako lehian edo munduko txapelketan aurrean topatzen dituen etxairik izaten, hemen gaurkoan ez dauka horrelakorik, eta oso lasai jokatzen ari da, eta berak nahi duen bezala. Hora ikusten duzu iruditan Murillorekin hitz egiten, Murillo lehen esan duen bezala Txemik kote baskeko entrenatzailea ere bada, eta berak koordinatu ditu pixka bat iparraldetar hauek ekartzeko. Ez ezagun sartzen duen hagen artetik, baloia beste 2 puntu gehiago lortzeko. Bai, eta errez gainera berri da. Orain arte bakarra utxe egin du Jabitxin Diaz Paternainek. Esan behar, hemen iruditan duzuen Murillo oso personaje garrantzitsua dugula iparraldeko eta hegoaldeko rubia nolabait lotzeko. Bera ibiltzen baita gehienetan kontaktuak egiten eta jokalariak ekartzen. Garikoitz Gailastegi aldagaletara, eta sartu dena Mikel Beltran izan da, Gaztedi taldeko jokalaria izan da. Nik uste Murillo berarekin, Sergio Blancorekin izan da hizketan, ze honek Mikel Beltranek arrier postu horretan jokatzen du, orain arte Sergio Blanco ari zen jokatzen postu horretan, orain Mikel Beltran daukagu arrier postu horretan, eta Sergio Blanco zertxo bait aurreraturik 3 laurdenetako lerro horretan. Baloia ostikoz metro batzuk irabazi arren, Beltranek harrapatu baloia, eta errez aurrera ditzake metro batzu eskuz. Hala ere plakatu izan da, eta Emiliok harrapatu baloia, mol bat eginez, eta berriro tuxa, eta barkatu behin eta berriro hitza erabiltzea arren, baina horrela xe da. Beste tux bat bai, hor duzue Gerard Murillo, Koldoren anaia ere hortxe ikusten dugu, Xabier Alduntzin. Bai, gaurkoan konformatu beharko du hor xeite egotearekin. Azkareko partiduan hango kopan 8 laurdenetan azkenean atera egin behar izan zuen kanpotik, eta badiru ez duela errekuperatu bere kolpea. Hor dugu berriro Pello, maixuki emanez baloia, eta atzelariek daramate aurrera, Gontza Monarriz, aurrera botadu baloia, eta mele bat agindu behar zuen. Hala ere abantaila edo olako zeren bat utzi du Miguel Etxebestek, eta ez. Oraingoan bai adirazi duela. Partidu amaitzeko 5 minutu oraintxe bertan, gogoratu emaitza. Euskal Herriak 52, Kataluniak 9. 5 minutu besterik ez. Eta gauza politak ikusi ditugula esan behar, partidu honetan oso gauza politak ikusi izan ditugu, batez ere Sergio Blanco edo Pailo Alvarezen jokoari daukionez. Aldaketa eskatzen Sergio. Hori da, ia erabat nekatuta dago, hor ikusi duzu, Hor gertatu den zigor kolpea izan da, Euskaldun jokalariak etzeudelako 10 metroien, legeak egitzen da 10 metroien barruan. Eta horretaz aprobetxatzen dira kataluniarrak, bere aurrelarien bidez. Baina ez dute lortzen jokaldiak behar den bezala bukatzea. Ondo geratu izan da, nire ireki bat. Hortik ez dago inora juterik. Ez, baloia atzera eraman behar berriro, baina hor ez dute oso ongi aprobetxatzen abantailoi. Horrein saieste on bat egin duenez. Oso ondo keinu hori, aukera ezin hobea entsaioa lortzeko.
haren artean izan daiteke ez. Saiatu da Longa baloia eskutatik kentzen, esan nahi du eskutatik kentzen, plakak egin beharrean, plakak egin ezkero lurrera eriko litzateke eta baloia etxaio izango litzateke, orduan ikusiko duzen bezala irudian, saiatu da bera baloia kentzen eskutatik lorrez ezan etxaio berri bat. Hor duzue, Pascal Eta ez du plakatu, Amarik. bazekielako plakatzearekin lurrean utziko zula baloia. Pascal Amarik, eta orain bai, Serge Blancori aldaketa egiteko ordua iritsi zaio. Hor duzue, Serge Blanco, bere ordez, Jon Iraola, Hernani taldeko jokalaria. Hernani jokalari gaztea, 20 urtetakoa esan behar. Eta txalo guzti horiek, barkatuko do, bai. ahal izan dituzuen txalo guzti horiek Serge Blancorentzat izan dira. Bera izan da, dudarik gabe, gaurkoan hemen Izarra, jokalaririk onena, eta berarekin batera, baita Pello Alvarez ere. Eta txaloak noski Javitxin Diaz Maternainentzat. Esaten nahi nintzen, Jon Iraola gazte bat dugula 20 urtetakoa, behin eta berriro aritua gaztetan Espainiako selekzioan, naiz eta 20 urte duki. Eta aurten Hernani taldeak bere 25 urte aurre bete etzen duelarik, aprobetxatu du baita ere Jonek jokatzeko San Mames gaur Rubi zelai bihurtu den honetan. Aprobetxatu deitu diote bere zimentuz noski. Nik aipatu nahi dizuke, Koldo, Gerard Murillo, entrenatzaileak eginiko adierazpen batzuk, hainbat komunikabideetan eginiko adierazpenak, Euskadiko selekzioa, 5 nazioetako lehia horretan, noski, iparraldeko eta hegoaldeko jokalariak kontutan izanik, 5 nazioetako lehia horretan parte hartzeko gai izango litzatekela nolabait, ez? Zeutzen zaizu zuri Gerard Murillo esan da hori. Nik zer uste duen horretaz, ni baino beto esango luke beste zenbaitek, baino hemen zalantzarik gabe jokalari asko falta da, Baiona, Biarritz aldetik, eta Euskaldun aldetik nire ustez hemen onenak hemen daude, ego aldetik behintzat, hemen onenak, beste aldetik behintzat, falta dira batzuk ez, eta, hombre, 5 naziortakoan parte hartzeko asko xamar izango litzateke. Eta jarri dezagun jokua, Jon Iraolak lortu du baloi pasatzea, eta azkenean mele bat. Zaten egin zaizun, oso zaila dela, ez? 5 nazio arteko Rubi txapelketa batean bere neurri ematea. Hala ere, alde argi dago Ipar Euskal Herria behintzat, batez ere kote baske osatzen duen talde horrek oso ekipo ona duela. Hegoaldeko norbaitek izango luke aukera, hor kote baskeko selekzio horretan jokatzeko, alegia Javitxin, Jon Azkargorta bera, Fran Puertas, hor baditugu Bizpairu, Jonadab Diaz, selekzioan daukagu, estatuko selekzioan daukagu, internazionala da, Jonadab Diaz ere, eta hor norbaitek izango luke tokia? Oso zaila hor sartzea. Nik uste dut bintzat zaila izango lukela. Nik ikusi izan ditu Bizpairu partio kote basken eta benetan jokalari pesazatzu, Ipar Euskal Herrian dauden talde guztietan ari diren jokalari guztiak gonenak hartzen dituzten. Hor duzue erlokua eta emaitza zuen pantailetan, bukatu da beraz partidua. Partidua noski ez da bukatu, ez baitu horrela adierazi oraindik epaileak, Mikel Etxebeste jaunak, baina arauzko 40 minutuak bete dira dagoeneko. Eta markagailuan Euskal Herriak 42, 46. Oso bikain ikusi duzen bezala, bikain atera du, pasa du Jon Iraola ardilariak, eta Pello ez du izan aurrean oztopa hondirik, naiz eta berak oso fin izan maila hortan, ez? Emaitza esaten ari ginela, 42 genion, eta orain 56 esan behar, hor duzue, Pello Alvarezek lorturiko entsailua. Izan du bai plakatzaile edo plakatzen saiatu den bat horrean, eta ez, errex juntzaio, eta ensaioa lortuz. Ja uste dut kontu ere galtzeko arriskutan gaudela. Eta besterik gabe, horrela bukatu da partidua, azken transformazio hori ez da ona izan, txartzat jodu
Mikel Etxebeste epaileak, eta beraz, honen bestez, amaiera. 56 Euskal Herriko selekzioak 56, Kataluniak 15. Ohorezko pasilua Kataluniako selekzioarentzat, gero eurek ere alderantziz egingo dute Kataluniarrek Euskadiko selekzioari. Aspaldiko ohitura. Aspaldiko ohitura rugby taldeen artean. Eta ona. Rugby partiduan gertatzen diren haserreak eta barraztu eta dizkietasunez bukatu partidua 3. denboran. Horrela da bai, besterik gabe, guraldetik, aipatu rugby jaialdi bikaina izan dugula, partidua polita izan da, behar bada diferentzia gehiagi bi taldeen artean, emaitzak horrela adierazten du behintzat, uste baino edo nahi baino, hobesan da, jende gutxiago armailetan, baina azken batian denak pozik, eta baita ikastolak ere. Baina hemen ikusten den partiduen artean, jende asko esango genuke. Hori da, ez dago noski, konparatzerik futbol partidu batekin. Rugbiak Euskadin bere benetako maila baitu, eta maila hori pixkanaka gorakadoa, hori aitortu beharra dago. Emaitza gogoratuz, Euskal Herriak 56, Kataluniak 15, besterik gabe, eskerrik asko Koldo Alduntzin, eskerrik asko Euskal Telebistaren ikusentzule izan zaituztegun guztioi, Txemi Galarragaren partetik eta baita noski lan talde osoaren partetik. Beraz, besterik gabe, hurrengo bat arte.